Ariketa hau oso zaila da. Begiratzazu zer eskatzen diguten. Esaten digute, batutzaile bakar batekin, konfiguratzazu edo egintzazu zirkuito bat, 3 kontrol sarrera hauen arabera, eragiketa guzti hauek egiteko. Hau da, nahi dute egitea, A, K, B, bi zenbakien batuketa egitea. Batutzailea da, hori erraza egin behar du. Edota, A, ken B, hori teorian ikusi dugu nola egin dezakegun. Edo ere bai, aukeratu dezakegu, kontrol sarrera arabera, kenketa bestaldera egitea. B, ken A. Edota bi zenbaki ezberdin horiei bat kendu. Edo bi zenbaki horiei bat batu, edota, sarrera baldin bada bat, kontrolak baldin badira, irteran 0 bakarrik izatea. Hau da, 8 eragiketa 3 kontrolen arabera batutzaile bakar batekin. Gero gainera, eskatzen dute erabiltzea zirkuito hau eta estruktura hau. Vale. Guk hori oraingoz ahaztu egin behar dugu. Gutatu behar gea egia taula hontara, eta pentsatu behar dugu 3 kontrol hauen arabera gauza ezberdin hauek egitea nahi dugula, bi zenbakiei, eta gure modura egin behar dugu lehendabizi bakarrik, eta gero bigarren atal batean aztertuko ditut. Hauek ja, nola egin dezakedan. Bale, orduen, hasi gaitezen dakigunarekin, erditik entzun manez, dakigunarekin, nola konfiguratu dezakegun batutzaile hau, gauza guzti horiek egiteko bakarrik dakigunarekin. Ia, batutzailea. Argi dago, bi zenbaki daudela, A eta B. Nik, hemengo zenbaki hau ditu behar diet, isa, A eta B beharrean, hauek kanpoan egon behar direnez, isa eta I, bale? Batutzailearen sarrerak, hau horrelaxe ditu behar diet. Isa iru, isa bi, ja bi hori txukunago, isa bat eta isa 0. Batutzaile honek bi zenbaki hauek batutzen ditu. I eta isa. Iazpi iru, iazpi bi, iazpi bat eta iazpi 0. Tamen zein. Bale. Ordu zer daukago den. Bi zenbaki sartu behar dira. A eta B. Jarri itzago den. A, oda, A iru, A bi, A bat eta A 0. Bi zenbaki izan behar ditugu. Eta B. Lau bitekoak, hori bai esaten digute ariketan, B2, B2, B1 eta B0. Eta hau da B zenbakia. Eta hemen nahi dugu egitea zer bat, 3 kontrol sarreren arabera, jarriko ditut ere bai hemen, C2, C2, bai da, C2, C1 eta C2, C1 eta C0. Eta hauen arabera, hemen egin beharko dugu, zerbait gauza guzti hauek egiteko. Bale? Hau da daukaguna. Beste arikete batzutan nik izan dizudanaren arabera, hau nola pentsatu beharko ditugu. Edo, eta gaio pentsatu gabe, nik esan dizuet. Bakizut nola egin behar dugun? Kontrol ariketa bat denez, egin behar duguna da, kontrol egia taula. Jarri behar ditugu kontrolak, jarri behar ditugu hemen daukagun zirkuitoak egin beharko duenaren irteerak, eta orduen pentsatu. Pentsatu behar dugu berriz eskatzen dutena, eta ia gai garen egia taulan hau dena sartzea. Bale. Venga, gehiago pentsatu gabe. Pentsatu ezagun. Jarri itzagun kontrolak, 3 direla, beraz 8 aukera, hemen bertan egingo dut. Bai. C2, uste dut sartzen dela bai. C2, C1, eta C0. Kontrolak, aukera guztiekin. Kontrol guztiekin, hola txukunago, medianako, hola xen, eta hola xen. Aukera guztiekin, 0, 0, 0, 0, 0, bat, 0, bat, 0, 0, bat, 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 0, 0, bat, 0, bat, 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 0, bat, bat, bat. Hortzaino, eta zertera ditugu hemen, zer nahi dugu hemen izatea, osea, zenbaki hauek elegatu beharko dira onutza, egiteko eragiketa guzti hauek, orduene, irterak, zirkuituaren irterak, hauek izan behar dira. Eta sarrerak zenbaki hauek eta kontrolak berak. Orduene, diseinatu behar dugun zirkuitoa, hemen txegongo zan. Zirkuitoa diseinatu behar dugu. Hemen barruan doana. Hemen barruan doana, adibidez, zirkuito gabiltza diseinatzen. Zein ere bai hemen, zeren hauen arabera, eta hau esarrera bezala, gai dugu, hau guzti hauek egitea. Bale, orden, irteerak zentu dira, zenbaki hauek, batutzailearen zenbaki hauek izan behar dira irteera. Jarriko ditut denak. Kontrolariketak direnez, hemen irteera guztiak. Bederatzi guzti hauek, bederatzi hauek. Zenbaki hau, isa,
eta Y-a. Iazpi iru, iazpi bi, iazpi bat, iazpi 0, eta eramana ere bai. Zen, batutzailea konfiguratu behar dugu, hauen arabera egiteko hemen, ariketan esaten dutena. Orduen goazen orain gauzak pensatzea. Egin dugu, erabili dugu trukua, irakasleak esan duen trukua. Kontrola jarri, irtera jarri, eta orain hemen sartu ariketak esaten da. Sartuko dugu, goazen pensatzea, kontrolak direnean 0, 0, 0, nahi dugu bien batuketa, bi zenbakien batuketa egitea. Hau da, kontrolak direnean 0, 0, 0, nahi dugu hemen A eta B izatea, eta hemen 0. Ba hori jarri behar dugu hemen. Nahi dugu isa zenbakian A2, A zenbakia gotea, A2, A1, A0. Eta B, Y-a zenbakian B zenbakia izatea. B2, B2, B1 eta B0. Eta zeinean 0 nahi dugu, zeren A gehi B batutzea nahi dugu. Ikusten, ariketak esaten dutena orain gure egia taulan sartu dugu. Zer gehiago? Orain nahi dugu 0,0 bat direnean, 0,0 bat direnean, A ken B egitea nahi dugu. Orduen nahi dugu hemen A izatea, eta hemen ken B. Izan behar dela B alderaztuta eta hemen bat gehitzea. Ados. A ken B egiteko behar du hemen A zenbakia, A2, A2, A1, A0, eta hemen minus B zenbakia. Hau da, B2 alderaztuta, B2 alderaztuta, B1 alderaztuta, eta B0 alderaztuta. Eta bat gehituta, bigarren osagarrieran hemen minus B izateko. Eta horrela joan behar gea, egia taula osoa egiten. Goazen orain. 0 bat 0, 0 bat 0 nahi dugu B kena. Ordu nahi bat dugu B kena egitea, hemen behar dugu B, eta hemen behar dugu A alderantztea, minusa, eta hemen bat jartzea. Orduen hemen behar dugu orain B zenbakia, B2, B2, B1, B0, eta A negatiboa egiteko alderaztu. A2 alderaztuta, A2 alderaztuta, A1 alderaztuta, A0 alderaztuta. Eta hemen bat. Eta azkenekoa, hemen marratxo bat egin behar dut, gauzak argiago ikusteko, 0 bat bat, A ken bat. Bale, hemen gogoratu beharko duzue, ken bat egiteko bigarren osagarrieran, minus bat da bat. Hau, bueno, bizta bezala esaten zuet edo, honezkero ariketak egin dago badakigu. Orduen, A ken bat egiteko behar dugu hemen jartzea. Hemen A, hemen beharko genuke jartzea. A, eta hemen minus bat. Orduen, behar dugu hemen, hemen ez. Hemen A, zenbakia, A2, A2, A1, A0, eta hemen minus bat. Bat, eta hau, zerora. Zeren hau ja minus bat da. Orduen hau gabiltza egiten A ken bat. Urrengoa, bat 0, 0. B ken bat. Orduen behar du hemen B zenbakia, B2, B2, B1, B0, eta minus bat. Hemen jartzen badugu bat, eta hau zerora. Badaukagu, bagabiltza hemen B jartzen, hemen B jartzen, eta hemen minus bat. Denak batera. Jarraitu ezagun, bat 0 bat, nahi dugu A gehi bat. Pues hemen jarriko dugu A, A2, A1, A0, jarri behar dugu hemen A, eta hemen gehi bat. Eta hemen jarri behar dugu 0, 0, 0. Jarri dezakegu bat hemen, baina hau dena 0 bezala mantentzeko zenbakizua, bata sartu behar diot, eramanari. Eleganteago. Zer gehiago? Orain, behar dugu B gehi bat. B gehi bat, pues sartu dezagun hemen B, B2, B2, B1, B0, eta orain sartu dezagun bat, baina hemen sartu dezakegu hau 0 izan da, baina jarri dezagun hau 0ra eta hau batera. B gehi bat, hemen B eta hemen bat, gabiltzaz. Eta azkenik, 0 nahi baldin badegu hemen irteeran, pues jarri ditzagun 0ra bi zenbakiak, eta eramanare bai. Begiratzazue, hauxe da, hemengo ariketaren egia taula nahi dutena, baina ja zirkuito bezala ikusita, eta sarrera, 11 sarrera hauekin, eta 9 irteerarekin. Zirkuito kozkorra, 11 sarrera eta 9 irteera. Eta hau, bueno, badakigu nola egin. Zeren, orain egin behar duguna da, hauen Karnov. Hau ez da Karnov bat, hau da ez da egia taula bat Karnov egiteko, hau da kontrol egia taula bat. Beraz, hemen, zutabe bakoitzan egin beharko duguna da, erabili terminoak, hau da, isa 3, guazen diseinatzea, 9 irtera guzti hauek. Isa 3 hori izango zen. Kontrolak C2, C1 eta C0 direnean 0, 0, 0, nahi dugu A
iru izatea. Edo kontrolak direnean 00 bat, 00 bat, nahi dugu A-iru ere bai. A-iru. Edo direnean C2, C1, C0, direnean 0 bat 0, nahi dugu A-iru marra. A-iru marra. Edo direnean C2, C1, C0 direnean 0 bat bat, hemen, nahi dugu A-iru berriz. Hau ziurrenik posible da simplifikatzea, faktor komun ateratzen badugu, baina ideia bezala horrela xeutziko dugu. Edo, kontrolak direnean C2, C2, C1, C0 direnean bat, 0, 0, nahi dugu bat, orduen hau horrela xeutziko dugu, zen honek eman behar du bat, bat 0, 0 direnean. Edo direnean bat 0 bat, C2, C1, C0 direnean bat 0 bat, nahi dugu A-iru berriz, eta azkeneko kombinazio hauek 0 ematen dutenez ez ditugu sartzen. Hau izango zen, isa-iruren zirkuitoa, diseinua, zirkuitoa. Hau posible izango zen, hemen egia taularekin sartzea eta diseinatzea. Gulekin eguan zetxoa simplifikatzen da, baina hau ez genuke eskatuko marraztea. Berdina egingo genituzke, x2, isa2, isa1 eta isa0ekin. Orduene denak egin beharrean, egin dezakedana da, bueno, hemen jarriko dute horrela diseinatzen direla, edo isa2 antzeko zerbait, isa1 antzeko zerbait, eta isa0 antzeko diseinua izango zen. Ados. Hauek ezberdinak direnez, egin dezagun y-a i-iru, diseinatu dezagun hau, beste hauek osantzekoak izan berdea, eta 6. Bega. I-iru izango zen kontrolak direnean 0, 0, 0, irteran B-iru nahi dugu. Iru. Edo kontrolak direnean 0, 0 bat, 0, 0 bat, nahi dugu B-iru marra. Iru marra. Hemen zan A-iru. Ez berdina da. Edo direnean kontrolak C bat, C0 direnean 0 bat, 0, nahi dugu B-iru berriz. Edo direnean kontrolak direnean zein da, laugarrena, 0 bat bat, 0 bat bat, nahi dugu bat, orduan bat gautziko dugu hemen, bat izango zen, edo kontrolak direnean bat 0, 0, osea, C2, C bat, bat 0, 0, nahi dugu B-iru berriz, edo kontrolak direnean bat 0 bat, 0, orduan ez dut jarriko, eta direnean bat bat 0, C2, C bat, bat bat 0, nahi dugu B-iru berriz. Eta azkeneko hau eta beste hau ez daudenez, edo 0 direnez, ez dira jartzen. Beraz, hemen izango genuke diseinatuta hau, oso antzekoak izango ziren iazpi bi, zuentzat utziko dut, iazpi bat, eta iazpi 0, zuentzat, eta zein geratzen zaigu, zein hemen egin dezakegu hauen Karnoff, zenbakiekin da, edota, begiratzazue, hemen ikusten dut, hemen erdian dagoela batera, eta hemen ere bai. Horrek esan nahi du, C bat eta C0 ezberdinak direnean, hau daudela batera. Baina Karnoff egiten baduzue, xak eta olako Karnoff bat atera bazaizue, eta hor esklusiboa ere batera bazaizue. Nik ikusi dute, hemen erdian daudenez batera, hor esklusiboa bezala, eta hemen ere bai, C2 ez daukara gina, ikusten dut zuzenean ikusi dut, hauen hor esklusiboa dela. Ordene, horra xeutziko dut. C bat. Hor esklusiboa, C0. Listo! Harik eta zailau, egiteko gauza guzti hauen zirkuitoa hementxe, hauen arabera, hementxe izango genuke. Hau dena, sartzen baldin badegu, ate logiko bezala. Hemen, badukagu diseinatuta harik eta hau. Hau dakigunarekin. Baina beste modu batera egitea eskatzen dute. Esaten digute, ja momentu batez, esaten digute, egiteko hau dena, horrela beharren egin da, zirkuito hau erabiliz eta struktura hau. Eta jaro, hauek jakin gabe zer egiten duten, galdera oso arraro da. Zer nik badakit hau egiten, horrela egin dugu. Eta, hau, ez dakit. Orduan, bakitzu zer egin behar dudan? Hau aztertu lehen da bizi. Aztertu ezagun zirkuitu hau. Venga. Egin behar dudana da, hau izango zen lehen da biziko atala. Hemen lehen da biziko atala, modu batera.
lehen modua, ez dakit, bat, eta hori manu banuntza, beste modu batera egitea. Ea, kopiatu behar du dau, zen, egin behar dudan, lehen da biziko gauza, hemen, bigarren atal honetan, hemen, izan behar da, hau aztertzea. Ea, ondixo egingo dut, aztertzeko. Bigarren atal honetan. Venga, harik eta honetan jak eskatzen diguten, hau, erabiltzea, aztertu dezagun. Aztertu dezagun, handateak, hauek, lau sarrera, lau irteera, hemen hauek kontrol bezala daude, azpian dauden ez hauek kontrolak izan behar dira. Eta ordene aztertu beharrean hori behar duguna da ariketa bezala, kontrol ariketa bezala. Jarri behar ditu L eta M hemen, eta gero irteera hauek, hau da, kontrolak dituen ez zirkuito honek, aztertu behar dut kontrol ariketa bat bezala. L eta M jarri behar ditut hemen, bere lau kombinazioekin, 0, 0, 0, bat, 0, bat, hemen jarri behar ditut irteerak, I0, I1, I2, I3, ez dira aurreko ioiek, baizik eta hemengoak. Eta hemen jarri behar dut egiten duena. Orduen aztertu behar 0, 0. Vale, hau aztertzen hasi aurretik, utzi zaidazue, ate hau, handate hau, beste modu batera ikusten. Begira, suposatu dezagun, ate hau ikusten degula kontrol zirkuito bat bezala. Begira, hemen A sartzen badegu, eta hau kontrol bezala ikusten badegu, begiratzazue honek egiten duena. Handateak badakizu zer egiten duen, ez? A, C, eta irteera, ez jarriko diote, isa, beka. Isa, 0, 0, 0, bat, 0, bat direnean, honek egiten dut 0, 0, 0, bat. Bale, baina hau beste modu batera ikusi behar dugu. Begira, kontrol bezala jarri behar dut, egia taula, honen egia taula. C, kontrol bezala baldin badaukat, hemen 0 eta bat dira aukera guztiak, eta irtera da isa, eta hemen sartu behar dut egiten duena. Orduen, hau 0 denean, C denean 0, 0, and edozein gauza, 0 izan behar da. Kontrola denean 0, irtera beti 0. Berriz, hau bat denean, hau baldin bada bat, hemen izan behar dugu, A, han bat, hau dela A. Beraz, A pasatzen da. Gustazue, kontrol bezala jarrita, hauxe izango genduke. Egia taula berdina da, funtzionalitate berdina da, baina esan nahi hauxe. Kontrola denean 0, irteeran 0 daukat. Kontrola baldin bada bat, hemen daukadana pasatzen da. Bale, hau da gauza berdia. Osa, honek, kontrol bezala ate honek egiten duena da, edo hau moztu, 0 jarri, edo eta bat baldin bada, hemen dagoena pasatzen da. Hau izango da, hau baldin bada bat. Horenko aztertzea bestea. Hor esklusiboa. Kontrol ariketa edo kontrol zirkuito bat bezala. Ben, isa irtera. Honek egiten duena da, badakizue, A eta C sarreren arabera, isa irtera izan behar da, ez berdinak direnean, bat, eta berdinak direnean, 0 eta 0. Baina hau ikusten badigurain kontrol zirkuito bat bezala, C, irtera isa. Marko, ia, atzutan gertatzen zaio, kargatzen da, itxarango digu pixkatxo bat, eta kargatuko da. Eta mintxin ninguen, isa hemen. C denean 0 eta bat, ia zer gertatzen zaio honi. Bestalde, isa ere badakizu dela A bider C marra, gehi A marra bider C. Hor esklusiboa ez da? Ordenia, C baldin bada 0, C baldin bada 0, C baldin bada 0 direla hauek, A denean 0 da 0, eta A denean bat. Edo, C denean 0, hau izan behar da bat, osea, C baldin bada 0, hemen izan behar da A bider bat, gehi A marra bider 0. Hau dela A. Ikusten duzu, osea, C denean 0, irteran A izan behar dut. Hau denean 0, hemen dagona, pasatzen dauntza. Tak. Berriz, bat denean 0 gertatzen da. C denean bat, ja, bat denean, hemen eta hemen, A baldin bada 0 da bat, eta A baldin bada bat da 0. Hau da, edo jartzen badut formula, A bider 0, zer A baldin bada bat, hau da 0,
gehi amarra bider bat. Zen, hau baldin bada, hau geratzen zaigu zer, hau da 0, hau da amarra. Hau da, orduen, zer denean bat, hau daukagu amarra. Hau da, hor esklusiboa kontrol zirkuito bat bezala ikusita esan nahi du. Egiten duena da, hau denean 0, A pasatzen da. Eta hau denean bat, pasatzen da alderantztuta. Bale? Bale? Hau izan behar dugu kontuan. Eta hor esklusiboak egiten dutena, hau aztertzeko. Guazen orain aztertzea, banan aukera guzti hauek kontrol hauen arabera. Ia, L eta M direnean 0 eta 0, hau izan behar dira bat eta bat. Bai, bat? Bale, nire bai. Izan behar da, bat eta bat. Orduan zer gertatu gara? Honek zer egin behar du? Hau baldin bada bat, hemen dagoen zenbakia pasatu behar da. Isa pasatzen da. Eta hau baldin bada bat, honek zer egiten du? Honek alderaztu egiten du. Isa alderaztuta. Orduan zer ailegatu behar du? Hau nutza? Sarrerako zenbakia alderaztuta. Alderaztuta. Horixe da. Bale. Aztertu ezagun honen 0 bat kombinazioa. Ez ametxepe. 0 bat. Hemen 0 baldin bada, hemen bat. Eta hau baldin bada, hemen 0. Bale. Hau bat baldin bada, zenbaki hau pasatzen da. Isa pasatzen da. Eta hau baldin badago 0an, esan nahi du, hau pasatzen dela, isa. Orduen, kombinazio honetan, isa zenbakia ilegatu behar zaigu irteerara. Isa bat, isa bi, isa iru. Bole, venga, ezabatu hauek. Aztertu ezagun honen zer gertatzen den, bat 0. Hau baldin bada bat 0, hemen izan behar dugu 0 bat. Orduen, honek egiten duena da hemen 0 jarri, eta bat honek egiten duena da hau alderanztu. Hau denak batera jarri. Bat. Azkar baldin manua, zuek aztertuko duzu, bale? Pixkanaka. Guazen, azkeneko kombinazioa. Bat, hauek baldin badira. Bat, hauek dira 0, 0. Honek egiten duena da hemen 0 jarri, guztien da 0. Eta hon baldin bada 0, 0 hori pasatzen uzten du. Hor esklusiboak 0 izango genuke. 0, 0, 0, 0. Listo. Aztertu dugu zirkuito honek egiten duena. L eta M arabera. Kombinazio guzti hauetan honek egiten duena da. Edo hemen dagoen zenbakia, edo alderanztu, edo pasatzen utzi, edo hemen denak batera jarri, edo hemen denak 0 jarri. Hemen gogoratzen baduzue, alderanztu, pasatu, batak izan, 0ak. Hau oso erlazionatuta dago hemen egin dugun egia taularekin. Hemen zenbakiak pasatzen dira, edo alderantzten dira, edo minus bat lortzen dugu denak batera, edo 0ak. Hau da, hemen behar ditugun gauza guzti horiek zirkuito honek egiten du. Eta orain, hasten geha ulertzen nola eskatzen duten, ariketa hauetan nola eskatzen duten estruktura hau erabiltzea. Esaten digute, batzutzaile batean, erabili beharko dugula estruktura edo zirkuito hau gauza guzti hauek egiteko. Orduen, egoera hau izango zen. Hartu behar dut batutzaile hau, edo onden daukadana, txukunago. Ahondiago egin behar dut. Eta hemen egingo genukena da, hor estruktura horretan jartzen digutena da, zirkuito hau jarri, hemen, edo barkatu, bai, hemen A zenbakia izan, A2, A2, A1, eta A0, hemen zirkuito hori izan, goiko zirkuito hori izan, sarrerak bidelarik isa horiek, isa 3, isa 2, isa 1, isa 0, eta irterak 3, 2, I1 eta I0, kontrolatuta bere L eta M sarrerekin, L eta M, eta hemen B zenbakia izan, B3, B2, B1, B0, horrelako beste zirkuito batekin, kontrolatuta. Beste, igual hau txikixo egingo dut, Txikixo egingo dut, bere L eta M sarrerekin, horregatik honi dituko diot LA, MA, eta honi LB eta MB, hori da. Edo, pasatzen uzteko zenbakia, edo alderazteko, edo minus bat pasatzeko, gure aurrerako egia taula potolo horretan egin duguna, zirkuito honek egin behar du. Baina, klaro, kontrolatu beharko ditugu bere kontrol sarrerak. Gure zirkuito osoaren kontrolak ziren C2,
C1 eta C0. Eta hauek kontrolatu beharko dituzte, bai hau, eta bai bi hauek. Egiteko guk nahi duguna. Eta bai, eta ere, eramana. Zeren zirkuitu bat egin beharko dugu hemen orain, kontrol horien arabera, kontrolatzeko, zirkuitu berria, kontrolatzeko honen L eta M, honen L eta M, eta honen C in. Zirkuitu behar dugu egitea, kontrol. Bueno, ez hau karnof normal bat da, kontrolatzeko kontrol hauek. Ia, egia taula ikusten baduzu, ia gehiago lertzen duzen. Gure sistema osoaren kontrolak, C2, C1, C0, oraintxe, guk nahi ditugun eraiketa guzti hauek egiteko, kombinazio guzti hauentzat, bat, 0, 0, bat, 0, bat, 0, bat, nahi dutu egiteko kombinazio guzti hauek, kontrolatu beharko dituzte orain, hauen LA, MA, LB, MB, eta zein egiteko nahi genituenak. Ia, orain, igual hause orain gerturatuko du geixo, bueno, ikusten da. Eta orain behar dut honen kopiatxo bat, gure ariketaren eskatzen ari digutena, kopiatuko dut hemen, jakiteko zer egin, begiratzazue. Orain, konfigurazio honetan, guk nahi badegu zirkuito honek, hauek 0 eta 0, 0, oza, 0, 0, 0 direnean hemen, A gehi B egitea, behar dugu A pasatzea eta B pasatzea. Eta A eta B pasatzeko behar dugu L eta M 0 batera jartzea, 0 bat, 0 bat, A eta B pasatzeko, eta zein behar dugu 0, zein behar dugu 0. Eta orduan bagabiltza A gehi B egiten. Aldiz, kontrola bat badira 0, 0 bat, behar dugu A ken B. Orduan behar dugu A pasatzea, A pasatzen da 0 batekin, eta honi ken B egiteko behar dugu alderaztea, orduan 0, 0, eta bat gehitzea. Venga, 0 bat 0 nahi dugu bekena. Orduen bekena nahi badugu, B pasatu beharko da, 0 bat pasatzen da B, eta A alderantztu beharko dugu, alderantztu 0, 0 jarrita, eta bat gehituta. Guazen, 0 bat bat, A ken bat. Orduen A pasatu beharko da, 0 batekin pasatzen da, ikusten duzen bezala, eta gero, ken bat honi, ken bat jartzeko jarri beharko dugu, lau bat, bat 0. Kontrol hauek jarri behar dute, eta hemen 0. Venga, bat 0, 0, B ken bat. B pasatu beharko da, 0 bat, ken bat pasatzeko bat 0, hemen, B ken bat gabiltza egiten, eta 0. Bat 0 bat da A gehi bat. Hemen A pasatu beharko da, 0 bat, A pasatzen da, gero gehi bat, egin beharko nukena da, hemen 0 jarri, geratzazue, hauek batera jarrita 0 pasatzen duzten du, eta hemen bat jarri. Bat 0, nahi dugu B ken bat, osea hemen B pasatu berko zan, 0 batekin pasatzen da B, gero gehi bat hemen jarriko genuke 0, zeren kontroloiekin jartzen dira 0, eta honi bat. Eta azkenik, nahi baldin badegu 0, jarriko genituzke guztietan 0. Bat kontrolatuta hau ere, jarriko zuen 0, bat jarriko zuen 0 hemen, eta honi 0. Eta horrelaxe, egingo genuke ariketak eskatzen duena. Nik usteot argiago izan dela gure hasierako argiago izan da gure hasierako proposamena. Hemen eskatzen dute struktura hauek erabiltzea, eta hemen gabiltza kontrol hauekin kontrol hauek kontrolatzen. Piskata arrora egiten da, baina horrela eskatzen dute. Nik argi ikusiko nuke gure lehendabiziko modua, zen horrela zenbatuko genuke nahiko ariketan. Aurrera.